zinegoakeko helburu nagusia da genero aniztasuna eta sexu aniztasuna kultura eta ikusentzunezko edukien bidez lantzea. Azkenean, ondino badago asko normalizatzeko, ondino genero eta sexu aniztasuna ez dago guztiz normalizatua gure gizartean, eta uste dugu kultura eta ikusentzunezkoak izan daitezkela oso erreminta egokiak sozializazio hori egiteko. Bai egia da, Euskal Herrian eta Bilbon badago zela elkarte pilo bat hau egiten dauenak urte osoan zehar, eta zinegoakek egiten dauena da kulturaren bidez aletxo hori pine eta alda neurrian hori lagundu normalizazio horretan. Aurten zinegoakek 16 edizio betetzen ditu, eta aurtengo lelo nagusia Luma sarro da, izan be, justo aurten hori da aldarrikatu gure duguna, Lumaren arrotasun hori, genero adierazpena dagokiona, hau da, bakoitzak eduki behar dagoela eskubidea, gura dauen moduan eta gure dauen hori tankera, bere generoa adierazteko, lauaizetara zabaltzeko eta horretaz arro sentitzeko, Ikusten dugu, bai gizartean eta baita kolektibo barruan ere askotan lumafobia handia dagoela eta luma alboratu egiten dela edo lotxatzeko zeo zer dela, Guk kontrako uste dugu eta justo luma hori aldarri hartuta hori izango da aurtengo ardatz nagusia. Zinegoakeko hautaketa prozesua oso luzea da eta oso gordina batzutan, aurten adibidez jaso dugu 500 lan baino gehiago. Orduan zorionez badaukagu oso talde ona, egoten dana hor guztia hautatzen eta batez edukitzen dugu irizpide bi, Alde batetik irizpide sinematografiko, hau da, kalitate aldetik zer nolako lanak diren. Eta gero beste alde batetik irakurketa aldetik, zer nolako mezuak lantzen dituzten eta bere genero anistasun eta sexu anistasunagaz bat datozen, zelako irakurketa egiten da ben, eta orduan saiatzen gara hor oreka puntu bat mantentzen eta horren arabera orduan hautatzen dugu pelikulak, bai ikuspegi aldetik eta bai kalitate sinematografiko aldetik. Zoritxarrez, euskerak zinegoaken eukitzen da dagokiona, baino leku gitxiago. Euskal Herrian sortutako lan gitxi heltzen dira, eta are gitxiago izaten dira euskaraz sortzen diren lanak. Orduan, aurton lan batzuk euskaraz sortutakoak egongo dira, egongo da Astelena, adibidez, berton estreinatuko dana, eta beste lan batzuk bai. Baina bai egia da, eta behitu nik hemendik egiten diete gonbidapena sortzaile guztiei animatzera euskara sortzeko, alda neurrian, eta LGTBI gaiak lantzen bai, zinegoaken adibidez eukiko da beleku bat lan horiek aurkezteko, desiatzen ari gara euskarari ondino leku handiagoa egiteko eta euskarazko lanak be erakusteko. Ea egia dan eta datorren urtetan euskarazko lan gehiago dagozan erakusteko eta gozatzeko. Aurten zinegoak berritasun askogaz dator, eukiko dugu 50 piku film labur, 30 piku pelikula, 3 kategoria nagusitan, fikzioak, dokumentalak eta crack, izango da lapur bat kategoria esperimentala, eta gero arte eszenikoak etorriko dira indartsu, inoiz baino antzerki gehiago eukiko dugu, bertso saio bat eukiko dugu bai, apur bat generoa eta lesbianismoa landuko dauena, inaugurazioa be antzerki bategaz izango da, orduan guk beti esaten dugu zinegoaken zinema ona badagoela, baina gainera badala zinema bat, zine bat badaukana atzean mezu potente bat, laguntzen dozkuna beti klik egiten buruan eta balio erantzi bat daukana, eta joaten garena denok etxean, pentsatzen ikusi dugun horretaz. Orduan nik gomendatzen dio jende guztiari zinea gustoko badoz eta gainera zinema ez komertziala, ez konbentzionala, etorri zinegoakera seguru gozatuko duzulako.